egun berezia gaurko udako azkena delako. Hain zuzen, udazkena badator, baina lasai, Miluzeko saioek loratzen jarraituko dutelako etorkizunean ere. Eskerrak, azkar due bizitza, Oso azkar, oso azkar eta oso azkarrak gure lehiakideak ere, lehenbiziko bikotea, Xabat Irati, Kaixo Berriro. Bai, gabon. Zuek saioa egin eta finalera iritsi, besterik ez duzu egin, orain arte. €913 pilatuta dituzue. Ze sentsazio gaur? Urduri. Beti urduri, eta beti finalean gero. Kusiko dugu gaur, sorteo. Oier Jokin, gabon, ze moduz? Ondo. Bigarren egunien hobeto? Bueno, ala esango dugu. Hala esango dugu. Gabiriatik datoz, gure lehengusuak aurretik ere guretzat ezagunak, aurreko Miluzen ere egon zielako. Gainera, 20 programaz. Oso pozik, gaur bezuei gabon esati, Gure bai, pozik etorri gea. Eta pozik espero, bikote berri bat ere, Mendarotik, Maite eta Kristina, ongi etorri. Eskerrik asko. Hermodu zaudete, Ondo. Urduri, bai. Sartu dira platora, oso txikituta, esan dute, haze lehiakideak besteak eta... Ja pasatzaizu beldur hori? Pixka, bai. Bueno, bintzet animatutan, eska, kuadrilakuek zari, Hori da. Bai, kuadrilan abegire. Espero, bai. Zema zarete, Maite, kuadrilan? Eta 15 bat. 15 bat, bale. Denak begira, noski. Fankluba badaukate orduan. Aktibatuta erabat, oso ondo? Ba, gure lehiakideak prest, gure superpublikoa prest, eta etxekoak bakarri falta zarete. Deitu guztiei Miluze, astera doa. Azte parea, irakurzalea zara, Antxon Telleria? Konsumo bajukoa, akaso? Baina bai. Bai. Ondo, Irati Xabat, irakurzaletasuna? Nik ez. Ni bai. Irati zer gustatzen zaizu? Gitxi gora bera? Fantasia, zientzia fikzioa. Bitu. Nik hori oso gitxi, esate baterako. Historia bai, novela beltza bai, novela beltza, esate baterako? Bai. Bale, novela beltzako protagonistak izango ditugulako azte pare honetan. Nor du emaira? Ni. Xabat, hartu leko emezedez. Novela beltzetako protagonista diren detektibeak, horren beste maite ditugun detektibeak lotu beharko dira, beure sortzaileekin. Xabat, Bai. denpora. Sherlock Holmes. Arthur Conan Doyle. Osondo. Ture. Jon Arretxe. Bai. Amaia Espeldoi. Dolores Redondo. Ez. Leire Asiain. Dolores Redondo. Biakatx. Amaia Salazar. Dolores Redondo, bai. Bai. Leire Asiain. Itxaro Borda. Kontuz? Amaia Espeldoi. Itxaro Borda. Bai. Eta hau sartor, bikaen aldean, Amaia bat gora eta beste abera aritu garelako, Amaia Espeldoi Itxaro Bordak sortutako pertsonaia da, Salazar Dolores Redondorena zen, Lisbeth Salander, hori falta izan zaigu, Stek Larsonena, Leire Asiain, Alberto Ladron Aranak sortutako pertsonaia. Oso ondo dauzen liburu, pide batez esan da. Munduko detektiberik ezagunena izango da Sherlock Holmes eta Arthur Conan Doyle oso ondo ahoskatuta. Gainera, Ture, Jon Arretxerena hori ere ondo osatu duzue, Laurekin, 40 puntu! Berezko parekin jarraituko dugu, seguru Jon Arretxen Miluz izan dagoela. Ba, bezarka da. Miluz ezale zutxua izan dalako beti. Oier Jokin, nordo amaira. Neu, naiz. Hartu leku emezedez. Ura. Jokin, bai? Ure, edatezu? Bai, noski baietz, bizitzeko, ez dinbestekoa. Urak hartzen dituen forma ezberdinekin. Jolastuko dugu. Oier, aukeratu zeuk ikusten zuneazteko, da denpora. Izozmendia. Titanic. Osondo? Enbata. Bermeo. Osondo? Elurra. Yetia. Tifoia. Oimiokon. Ez? Izotza, barkau. Oimiokon. Osondo? Euria. Barraskioa. Bai. Eta tifoia. Jaian edo baian. Bai! Osondo! Eta bizkal behar izan dugu, baina azkenean taula abikaino osatuta. Izozmendia jozuelako Titanicek, noski, hori bikotetako bat. Elurretan ibiltzen den izaki hori Yetia da. Izotza da Omiokon, Siberiako herrian azpikaldean urte osoan egoten dena. Enbata, Bermeo astindu zuena, noski.
euria dagoenean edo egiten duenean barraskiloak ateratzen dira, eta tifoia Haiyan izenekoa Filipinetan egon zena. 6ak zuzen erantzun da, 60 puntu! Galdetegiaren momentua, entzun telleria. Barriro be, zelan ligatzen zuzuk? Euskal Herri guztiak egiten duen galdera, bide batez, esan da. Nik ere ez dakit, baina asko bai, ez dakit. Zure alboan nagoelako, ez dakit! Maite, Kristina, zelan moduz, zuek, aze parean da ligatze kontuetan? Ze galdera azteko. Apurtxu bat, bueno, badakizue animaliek koloreak eta erabiltzen dituztela, eta astintzen dituzte. Apurtxu bat horrekin jolastuko dugu animaliak bai, ligatze kontuak ez? Nordu maira? Ni. Animaliak eta dagokien kontzeptuak, kontzeptu ezagunak lotuko ditugu, ia sorti edauen. Bueno, Kristina, ondo irakurri, eta ia gitxikora bere errezena dozen gizan laiken azteko aukeratu, sorte onden para. Uso. Txuria. Osondo. Artz. Beltza. Pantera. Rosa. Arrosa. Osondo. Arrano. Beltza. Bale. Txakur. Arrea. Ez? Biakatx. Zuge. Berdea. Ez? Artz. Arrea. Bai? Txakur. Berdea. Zuge. Horria. Osondo. Osondo! Egia kolore askotarikoak izaten direla, baina gu bideatzen genituenak parekietasun entzutetxoenak ziren, arrano beltza noski, uso zuria, bakearen ikur, hartz arrea edatuen dagoen espezia delako, pantera arroxa marrazki bizidunetan, zuge gorria eta pozoitxua, eta xelebra dena berriz txakur berdea. 6ak ondo asmatuta, azea, zera, 60 puntu! Osondo! Txakur gorria da kolektibo ezagun bat alako, baina genituen parekin, eta pantera beltzak ere badaude, baina genituen parekin, arranoa zen beltza. Askotan idazki ligatu izili itxinik ere egiten da, begirada batekin, imintzioka ere bai, marrazkien bitartez neronek ez, baina ikusiko dugu zer moduz moldatzen diren Iratita Xabat, imintzioka, lau kontzeptu, Maira, nordoa, Irati, osondo, bestaldean Xabat, Erne eta Bizkor, ea lau kontzeptuak zuzen asmatzen dituzuen. Hortxe denak, denbora. Etxea, teilatua, lehioa, loreak, Haupa Irati osondo. klaraboia, Ondo hori da? lehioa, Aldatu. sagardotegia, Zagardotegia, bai. mendia, eskalada, rapel egin, Hor, Xabat. Bero, Aldatu. liburua, bilbia, osondo. bai, harakina, Bai. izotza, Bero, krampoiak, eskalatu, Bero. krampoia ez, Hortzabiltzate, atxurra ez, Nola da hori ba? hartu leku Irati mesedez. Galdetu troskiri, zer dan piolet bat. Bai, 3rekin 60 puntu zuen markagailura. Biblia, Arakina eta Zagardotegia, ondo asmatuta egon dielako, ondo. Oier eta Jokin, zuek ere trebatzen, pixkanaka, Bai, entrenatzen. ala pentsatu beharko dugu. Aritu zarete entrenatzen? Ez. Ez. Hemen ingo da. Jokinek hartuko du Bai, nik. lekua, oso ondo, fenomeno, bera doa maitxora, eta Oier, Erne, lau kontzeptuak. Segidan agertuko dira, bi imintzioka, beste biak, margotuta. Denbora. Arrantzan, Zoragarri. jatekoa, platanoa, platatea, Patatea, oso ondo. etxea,
dadoa, xilea, Ondo jokin. platera, ez, komune, Ez? Zer dori? xilea jokue, Paso, beste bat. Beste bat. maie, urkamendie, Ez? grua bat, Bai. Bai, garabia. beste xila, eserlekue, Ez. borobileola, Zerrein. Ondo jokin zu, lehen be bai. ez ikusten zer da. Bota. Zagit, aurkiko zerbait, eta hau, ez dakit. Hartu leku jokin. Garbigailu bat. Garbigailu bat. Lehen arropa alkondara bat ikusten zan, behintzet. Kubiko iztia. Aulkijoko ere aipatu dute hor, igual ala erabakitzen duzu etxean, garbigailuan hor jarri, aulkijokoan, galtzen duena jarri zala, eta. Eta jokin ikusi zu aurkezelenak hartuta. Bai. Gue, bai. Zondo. Batez Berak. ere, epaile lanak, ez da gila inor naztu, ez da? 60 puntu, osondo. Gustatu zait, guk patatia, Horita, patata. aberatsa da hori. Maite zuek, patatiri deitzeko? Patatia. Patatia. Ikusten zu zenbat aldera zoragarri ondo. Eta orain kuadrillakoak begira daudela aprobetxatuta. Imintziokan hor jarriko dugu. Kristina. Kristina jarriko da, oso ondo, hartu lekua. Eta garrantzitsua, Maite, saiatzea. Guk laguntzen du, Hori da. Maite? Zuk bota aukerak. Bota. Ega ba, hortxe kontzeptuak. Denbora. Txoria. Mokoa. Usoa. Osondo. Akerra. Ez. Beste bat. Beste bat. Arriñeno. Sukaldatu. Sukaldea. Sukaldaria. Osondo. Ondo. Prakak. Bai? Gerrikoa. Bai? Primeran. Osondo. Olatuak. Dordoka. Ez. Beste bat. Beste bat. Osondo. Zer da? Eltxoa. Bero. Listorra. Erlea. Vale. Primeran. 20 segundo, denbora dago. Dordokarik forma emateko denbora dago. Vale. Patzo. Donar. Oh! Ondo? Zer dori? Txerria. Venga, bero. Venga, imintzu barik. Hartu leko de Kristina. Apurregat. Ez dituzte gehiagik ikusi mendaro inguruan antza. Eta ginak eta oso ondo marrazu ditu. Ondo, neskak 60 puntu. Oso, ondo. Erdo, gure irudikoteak puntuak bildu eta hitz eskutura goaz. Iratita Xabat zeuekin hasiko gara, hitz eskutu asmatzeko nordu emaira. Neu. Xabat hartu leku mesedez. Txandaka, ia asmatzen dugun, hortxe eskutatuta daukagun hitza, zein izan daitekeen? Agertuko zaigu txanda pasa egiteko aukera, denpora. Edaria. Sagardoa. Likidoa. Ura. Janaria. Sopa. Utzik. Paso. Sopa. Pasa. Pasa. Salda. Animalia. Txakurra. Txikia. Txagua. Euskitan. Zugalindara. Beste bat. Lizkerra. Beste bat. Beste bat? Muskerra. Eskerra ondo. Bale txandaka, Animalia. Txakurra. Zugea. Arratoia. Txikia. Zizarea. Handiagoa. Ez dakit. Hartu leku mesedez. Ba, saiatuko gara hitz bakarrarekin, Hori da. beste bat eta antzekoa Putzak eskatzen du, edo. bezalako esatea. Janaria be hitz bakarra zalako, hori argi. Saldarentzat badago ere pista polita zen. Badago, salda. Egia da palkotik hemen aholkuak errazten ematen direla. Alare bat, zuzen eman da, 20 puntu. Ba, saiatuko gara hori
Jokin da horiek errespetatzen, eta azkar elkar ezagutu eta entzun, eta horre gauzak egiten, nortu maira? Jokin. Jokin, hartu leku emezedez. Eta ikusiz gero, esan dakue, trabatu egiten zaretela, aurrera egiteko aukera. Jokin prest? Bai. Denpora. Janaria, Zopa. baratzakoa, Letxuga. gorria, Tomatea. bai. No? Magia, Magoa. Bai? aurpegin, Sudurre. goien, Pegik. bekaina, Kopeta. Vale. etxea, Tilatue. arretxemendi, Baserrie. Ondo. txokolate, Beroa. tripan, Txurrok. paso. Tableta. Animalia, Basurdea. ilea, Zaldie. luzea, Hartu leku Jokin. Buztana. Pripa, nork esaten duen tabletarena izan daiteke pista edo ez, edo bestalde, Arretxemendi baserrikoi besarkada bat bidaliko diegu. Lagundu dizuetelako. Da gero gustatzen zait beti txokolate beti da berue, Beroa. oierrentzat. Goxo, gainera. Puntuak ere alakoak, lau asmatuta, 80 puntu. Cuando vamos a Txaliano? Txokolate bero. Txokolate beru hartzera. Maite Kristina, zeuen txanda, hitz eskuturako, nor joango da? Ni berriro. Venga, Kristina, hartu lekue. Eta hemen garrantzitsua izango da alkarra entzun, alkarru lertu, eta iagakoekin hor eskutatuta dagoen hitz hori zein den asmatzen dugun? Denpora. Herria, mendaro, zubiak, lesaka, Alemania, Groniken, paso. Berlin, Kirola, futbola, aberatsak, baloncesto, makilla, golfa, osondo? animalia, txerria, txikia, inurria, buztana, txakurra, txikiaua, xagua, beste bat. Zugandila zen. Umiak, ia, esnia, pitia. Ai, gertu, biberoia! Pitian geratu gara urrengu biberoia zan, Ja. denpora bari geratu gara. Aldi berean argi geratu da, golfean ere zeintzuk aritzen diren. Zakua irabazten duten miluzeko partaide guztiak, zuek ere puntetan bereziki aberatxez, baina 20 puntu irabazi dituzue, oso Markagailuei begiratzeko momentu oraindik ez dago zer erabakia, Triboren berbak zain daude eta 120 puntu Iratik eta Xabatek, 200 puntu Oierrek eta Jokinek, 140 Maite eta Kristinarentzat. Eta Triboren berbetara, joan horretik, hitz egin dezagun apur bat ilazki Charles Darwini buruz. Oso ondo? Evoluzioaren teoria, jakina da, nola joan zen Galapagoetara, hango animaliak eta ikertzera, eta han ondu zuela teoriari. Kontua da, hain urrun joan beharrik gabe ere, hemen nolabait ondu zezakela teoria. Ze begira ze fenomeno kuriosoa. Hemen non? Hemen Euskal Herrian, esaterako. Euskal Herria Zelan? eta Finlandia artean. Azalduko dizut. Euskal Herrian otsoa dena, Finlandian hartz bilakatzen delako. Zer da kontua? Finlandian otso esaten dutenean, Finlandiara zalegia hartzari buruz ari direla. Alegia. Bermion be bai? Abai? Bai. Ah, Hartza barduan. otsu da guretzat. Orduan... Otsoa. Bai. Otsu ebe bai. Eta hartza eta otsoa, eta egia da niri ere duda hori sortu zaidala Finlandian txanogorritxoren ipuinean zein den hartza edo otsoa edo zer gertatzen den amonarekin. Jokine begiratu dit? Bai, otsoa esaten diogu danari. Ondo, kezka zein zan amona, hartza, otsoa? Kezka Vale. lehiakideen gatik nik Ondo, kezkatzen naiz, ondo, batez ere. ondo. Ni ondo nago ilazki, nigatik ez kezkatu. Oso ondo, Irati Xabat, Triboren berbak, Irati prest, trebiezara, erakusteko momentu da, lehenengo taula bat dator, denpora. Jateko eramateko zorroa bastanen. Bekekea. Jatekoak eramateko zorroa bastanen. Txera. Oier? Jatekoak eramateko zorroa bastanen. Borta. Jatekoak eramateko zorroa bastanen. deskartzela, Hauntza, aurrizkeran, bergaran. bekekea, Agurra, berri zen. borta, Maite? Jatekoak eramateko zorroa bastanen. Deskartzela.
Hauntza aurrizkeran bergaran. Bekekea. Agurra berri zen. Borta. Jatekoak eramateko zorroa bastanen. Deskartzela. Hauntza aurrizkeran bergaran. Zera, agurra. Zera. Bai, txerarekin egiri gara, horixe, txanda batetik bestera pasata, azkenean, zuen markagailuan eska, 10 puntu. Gehiago, ondo. Oier Jokin segon tabla dator. Ia usten diogun. Badator bigarren trigoren berbetako taula. Denpora. Ukullu kiratxa, larrabetzun. Mondongoa. Ukullu kiratxa, larrabetzun. Kortasun da. Belauniko etxarrearan atzen. Txutxupiko. Osasunez erdizka egon aezkoan. Txenkontxen. Mozkortu goizuetan. Zepeldu. Txalburua oinatin. Zapapuskia. Zakarra seguran. Oiaritza. Ai, ez! Eta Maite? Ukullu kiratxa, larrabetzun. Tutupiko. Ez! Ukullu kiratxa, larrabetzun. Kortasuna. Zakarra mondongoa. Jongok dio ez dela Ez. sartu, ez dela sartu, eta Jokinek gogoan izango duela betiko mondongo hitza. Noski. Niko izte sekula entzun seguran, Lastima, punturik ez. Keja kalkateari, Jokin, beti. Maite, Kristina, zeuentzat, 3. taula. Ondo ikusi, Maite, erantzuten hasi aurretik. Venga, eutxi. 3. taula, denpora. Kolorean iztuna, Navarra, Zaldibian. Trombilla. Kolorean iztuna, Navarra, Zaldibian. Tilinea. Irati, Kolorean iztuna, Navarra, Zaldibian. Kikirrikia, Txorimaloa, Sakanan. txorizuzalea, Odolkia, Atetz Bailaran. txerri tripota, Korapiloa, Meñakan. trombilla, Zakila, Zamudion. tupiña, Kolorean iztasuna, Navarra, Tukirria. Zaldibian. Bai. Txorimaloa, Sakanan. Txorizuzalea. Denpora! horrela segidan esan da txori izuzalea edo txorizuzalea jate kontutan dabile ematere izan daitekela, kontua da, zuek azkenean 20 puntu jan dituzuela, oso ondo. Markagailuei begira jarrita, Iratita baten da 40 puntu zuen markagailuan, Oier Jokin 200 puntu, 150 Maitek eta Kristinak. Eta Iratita esabat, esan dugu, orain artekoetan, urduri etorri, beti finalera iritsi, gaur ez da alakorik. Lastima. Ze lehiak eta zoragarri egin duzuen, 5 saio gehuaz Iratita bat, 913 euro eskuratuta, Iratita ingo zuie, dirutsuarekin nola ospatu. ez dakit. Afaritzuet, Bidaiatxoren, jertxe bat, jertxe bat bai, seguro. Jertxe bat bai, sabatentzat, sabatzen esperientzia, miluzetik. Oso ona, gomendagarria, guztiz Eta gomendagarria. guretzat ere, eta esan saioaren izenean, irakasleak eta ibartarrak maite ditugula bereziki. Mila eskerra bikote! Eskerrik asko bikote! Primeran, aurrera egin aurretik, egia da jazki, ari garela elkarrezagutzen, pizkanaka, zure pasio batzuk deskubritzen ari naiz, asko izango dituzu, baina tartean, okerrezpa naiz, kopistegietara joateren kontua, boligrafoak, Asko. kuaderno berriak, Boligrafo de kuaderno barrizek. kuaderno horietako askok Ikaragarri. izaten dituzte azalean eta horrelako esaldi alai, positibo, baikorrak. Bai, batzuk bai oso modan dauz, Bueno, gainera. algortan topatu ditugu bestelako batzuk. Esaldi nahiko misteriotsuak, algortako Space Home dendan, honako biak, batera udareak gara, hori dio batek, eta besteak, hau misteriotsuagoa, noiz ni mirak zutitzen naiz. Misterioa euskaraz, noski, argituko duguna, itzulpena, zein den, gazeleraz, jatorrian alegia kuadernoiek zertzioten, somos la pera, udarearena, eta, bueno, hortxe dago. Eta, cuando me miras, me erizo.
Noiz ni mirak zutitzen naiz, hau nik oraindik ere ez dutera bat kokatu, baina tira. Baina oso ondo dau. Bai. Mirak zutitzen naiz. Zerbait izango da, hori da. Biribil erabiltzaileak bidali dizkigu, eskerrik asko, eta kuadernoak bidali nahi badizkiozue ileskiri bereziki. Eskerrik asko, bai, asko gustatu zaizkit, bai, madariena bialduzuek. Zerotik, hasiko gara, eta orain arte bildutako puntu horiek zeron jarreko ditugu zergaitik bigarren faseren atarian gaudelako, eta bigarren fase honetan puntuak bildu behar dira. Zenbat eta gehiago bildu, bai talde batek eta bai bestiek, ona da zuentzat, besteak beste, horrek guztiak erotantza egiten duelako sokatiran. Zerne, Jokin eta Oier, hala behar zaituztegu, Tenso. Definizioetan, orain, nik definizioak agozora irakurri, Txandaka? eta zuek ze hitzez ari naizen. Aurrena Oier, gero Jokin. Ados, denbora. Giza gorputzak 210 ditu, Ezur. ezur. Testu idatzi bat antolatzeko erabiltzen diren marken sistema. Marka sistema, Jokin. Ez dut ulertzen. Testu bat Puntuazioa. antolatzeko. Puntuazioa, bai. Atsegin hartzeko egiten den jarduera arauduna. Jokoa. Jokoa. Saharako landare nagusienetako bat. Zein da? Kaktusa. Emea dauka hor, probatu. Hor sartzen den bat, probatu. Palmondoa. Ba, ez da sartu. Uretan ondoratu gabe mugitzea, Igeri. igeri egitea. Abereak bazkatzen diren belardia. Abereak bertan. Zer da? Joder. Etxe inguruan izango dituzue. Larrea, Lur jota Jokin. jokin urduritu, bai, palmondoa basamortuan, puntuazioa, testuan ez du lertu, baina markagailuan bai, ezta? Gracias. Negazioa zer da, 40 puntu! Maite eta Kristina orain. Ulertuta, ezta? Txandaka hariko gara, eta erabili pista modura dauzkazuen izki horiek ere. Ados? Vale. Denbora. Jakiak hartzeko tresna. Sardeska. Sardeska. Eta sardeskarekin jan ezin dena. Sopa. Zopa, bai. Ari itxurako zopako pasta. Fideoa. Zuzen, Eva Peron jaio zen herrialdea. Orere, ez. Urrutiago. Ze sartzen da hor? Herrialde bat. Txurian garitxu. Argentina zen. Lurrazaleko lur masa handietako bakoitza. Kontinentea. Kontinentea. Kalte handia egin. Zerbaiti, kalte handia eginda. Ondatu. Ondatu egiten da, bai. Gorputzean berotasuna igotzen denean izango duzuna. Sukarra. Sukarra, bai. Parke edo plazetako aterpe biribila. Oso ondo, neskak! Oso ondo! Eva Peron, horeretako eda eta fanklubeko kide neu. Zalantzaria, Zalantza barik Argentinakoa zen, baina ederto 6 asmatu eta 60 puntu zuen markagailura. Eroglifikoen txanda. Jokorako gogoz. Venga, lehenengo eroglifikoa badator. Denpora. Berria erosi dut. Zein da? Al Pacino, al. Alkandora. Alkandora. Vale, osondo, osondo, osondo. Polita litzateke, egiazki, Jokinek azaltzea zergatik asmatu ote duen, ze... Bai, Alkan inglesez eta Dora... Oso ondo, Al Pacinoren erdia, Al Pacino. Charles, parkatu, Charles hirugarrena erregea. Erregea, hori da. Erregea dagoeneko errege bihurtu zaigu miluzen bebai, Alkan esango luke. Eta Dora, Alkandora, bikain, oso ondo. Zoragarri, oso. Bigarren eroglifikorako prest? Bai. Babadator denpora. Arri. Zaratamo ondoan dago, Arriaga. Arriaga. ez? Arria... Arri bai, baderantzunen esati? Arri, aza, aga, arriaga. Arri. Zaratamo. Aza, baderantzunen esati zer egin behar diogu azari? Zeta, G bihurtu ez? Herria... Arria nolakoa da? Borobi. Borobile. Ze kolore? Gorri... Arri gorriaga. Arri horrean. Vale, Ondo, ondo. Arria. Arri. hortze ikusten genuen arri gorri,
Aza, Hostia, gauza asko zezkean harri horrek. zeta, gegatik aldatuta Arrigorriaga. Sartu da, Ondo. Behin behartzen. Hirugarren eroglifikorako prest? Bai. Jokin oier? Bai. Badator, hirugarrena, denpora. Garesti jarri du, Frantxese zerbait, Bai, nola esango luke? Alo, alo? aloka irua. Vale! Jokin urduritzen zara, Frantsesez, oui, alu! Oso ondo, Macronek alo, esango luke, telefono hartzen, K-irua, aloka irua. Vale, Hiru asmatuta, laro eta garpuntu. lekuak entzun zu. Emozioa da, eta bilbotarrek ere azken eroglifikoa egia txalotu dutela bereziki harrituta. Haze bikote hau, Oso bizkor. Ondo, Maite, Kristina, zelan moldatzen zari eroglifikoetan? Nahiko eski. Ni behintzat. Nahiko eskas, baina bueno. Bueno, ikusiko dugu, zuek bota, ahoz gora erantzunak, ia lagundu aldugun, bebai? Bale, lehenengo badator. Denpora. Urrezkoa da, Gorra? nor da? Belarri... Nola dago? Ez. Zer da? Gorra... Gorra bai? Horra... Elon Musk gorra dago. Ge ba maskorra. Musk gorra gekenduta. Bai. Zuen kontsolamendurako Oier eta Jokin ere izerditan ari ziren. Eroglifikoa zuen agatik izan da ere. Reboteik etzeola eskerra, bestela. Baina hori, Elon Musk gorra. Vale. Kristinak egiten du, bai, bai. Ia bigarrena zelak badan bestela. Badator bigarren eroglifikoa, denpora. Beteta dago. Zerbez... Ez, zer da? Garagardo... A ber, ez. Zer da? Aparra... Apar, bat erantzuna esati? Kalea... Kale bebai, apar kale. Apar kalekua. Apar kalekua. Aparra. Kalean, apar kale. Nola egingo luke ateak? Kua? Mendaron aparkatzekota? Bai, ondo. Erki? Bai. Ondo ez, ederki gainera. Otalik? Ez? Noizu ez? Ez. Badaukat eman aldiren bat, Ah? Bai, azaroan uste dut. Eta esan didate... Ez diat ez erreza. Ba, parkaleko badaulo egiteko betiko txide. Hori da. Bai, ondo. Zoragarri. Hirugarren eroglifikoa badator. Neskak, denpora. Etzaio bat ere gustatzen. Umorea. Umore bat erantzunaren zati. Umore beltza. Umore beltza. Oso ondo. Bat ikusten genuen, more eta beltza. Umore beltza etzaio gustatzen. Bietara banatuta. Ondo. Bi asmatu dituzue, oso ondo. 60 puntu. Nola definituko zenuke zure umorea, zuria edo beltza? Hore askotakoa. Zuriti baino bestetik gertuago, akaso. Denetzako behar dugu, mendaron etorri ikustera eta ikusizuek ere. Esaldiak antolatuko ditugu orain, batzuk ordenean jarri, bestei bokalak txertatu, Oier eta Jokin. Badakit proba ontarako, bai, aritu zaretela pixka bat prestatzen, bokalena bereziki, entzun zaitu zelen, apeka horrela, nola egin estrategiak eta, ea balekoak diren. Ados? Seguro ez. Denbora. Antifaz. Antifaz. Bat darama, Ez baina... antifaz? Antifaz beltz beltz bat. Beltz bat. Darama, baina ez da lapurra. Baina ez da lapurra. Oso ondo. Vale. Ea ba. Zer dau, domina bat edo azkar joata gaitik? Lanak entzeati da, Antxone. Oso ondo. Egia saio hasi baino lehen esan didatela, gau, zuretzat ere haze lanak hauek ez da, eta orain lanak errezu beharren egin dizkiate lan gehiago jarri. Oso ondo. Ba, denok egin behar dugu lan hemen. Hemen bokalak sartzea lana. Ados? Denbora. Han, Ez da an, Handi. bi bokal tartean. hauen, Ez, a, Oien. A. Aien. hain da. Hain da. Mokofina. Mokafina. Jan aurretik. Jan aurretik. Jakiak probatzen Jakiak dituela. probatzen dituela, Oso ondo. bai. Harrituta. Gozatzen ari dira. Hiru gorretxen dorra ikastolakoak. Oso ondo. Mokofinek zuek? Bai? Bai. Batzez Vale. ere ze saiotara joan da aukeratzerakoan. Bai. Honena nahi dute. Bai. Hau, ordenatzera, bai? Denbora.
Japonian, Japonian, exotiko ez, gisa, Japonian, etxeko animalia exotiko gisa exotiko gisa, gutiziatzen dute. gutiziatzen dute. Ondo! Hola, gutiziatzen duten esaldia gau. Zonda hori zarete. Azkena falta. Ea denak borobiltzen ditugun. Denbora. farde, Ez, aurretik bokala. efer, Ez da, Afar, A. afrodisiakorik, Afrodisiakorik. Ez da behar. Ez du behar. erabat, erdibitu, Ez da ez da oro bat, oro, ez o. era, ordu bete, baino Ordu bete, gehiago baino- ustelkeriari. Baino gehiagoko. estalketarako. Ustelkeriarik ez, Estalketarako. Bai. Estalketarako bai. Estalketarako beti bai. Hiru, Ustelkeria. Estalketa, bai. estalketarako beti bai. 70 puntu, Koiertxokin. Antifaz beltz bat darama, baina ez da lapurra. Hain da mokofina, jan aurretik jakiak probatzen dituela. Japonian, etxeko animalia exotiko gisa gutiziatzen duzte. Zer da? Mapatxea? Mapatxea. Ikusten zagun? Bai, ondo! Zein izan da klabea, Oier? Zean, antifazana. Bai. Afrodisiakorik ez du behar ordu bat baino gehiagoko estalketarako. Sasoia mapatxeak, Jode. Ondo? Eredu bat. Bai, erreferente bat. Komodina. Oier eta Jokin oso ondo, sokatilerako edertu etorriko zaizuena eta puntu asko bebai pilatuta. Maite eta Kristina, orain animatuko ditugu guztion artean, zuek lortutako puntu horiek ere, gero zeuentzat izan aldirelako. Eta komodina ere lortu daitekela, presente izan. Biok prest, ados. Denbora. Ezaugarri Ez? nagusi... Askartasuna, Askartasuna. bere ezaugarri nagusietako Askartasuna. bat da. Askartasuna, bere... Ez, azkartasuna. Askartasuna da, Da, bere ezaugarri nagusietako bat. bere zaguarri nagusietako bat. Hor bai. Osondo! Da, hori behar genuen. Ai, Jakin osatuta. vale, ederto? Bokalak. Denbora. Ez da, ustekabean. Harrapatzen, bazaitu... Bazaitu? Ez da I? Ez da A? Ez da O? Ez da U? E? Ez E eta beste bokal bat? E eta beste bokal bat jarraian? Eutxi, Bi bokal jarraian. Hori da. estekabean, Baina tira. batu. Haude. Maite eta Kristina, ondo? Bale, maite zelan? Ni gaizki. Ez, ondo. Venga, Zarete. animo. Goazen hau ordenatzera. Denbora. Donostian... Ez? Turistek... Ez? Lehenengo... Esperientzia... Ez? Uda... Uda. Donostian... Ez, uda. Turistek... Uda. Pasatzen... Uda. Duten... Ez. Uda da... Uda? Uda lehenengoz... Lehenengoz. Donostian pasatzen duten turistek... Turistek. Bueno. Itzak irakurri ditugu, soltien. Azkara, iritsi baina, gerturatu gara. Bai, puntuak bildu ez, zeo zer entzun bai, euren artien pentsakor, Maite eta Kristina. Azkena esaldi bihurria. Ea pista guztia lortzen duzuen. Denbora. Arrantzaleen... Arrantzaleen. Eta... Haien... Haien. Txi... Ez da txi. Txa... Aurretik bokal bat. Txa... Ez da A. Etxe... Etxekoen... Etxekoen. Mas... Aurretik bokala. Amaz... Ez da ama. Imiz... Humus... A. Amez gaiztoa. Bakarrera asmatuta 30 puntu, bakarrarekin 30 puntu eskuratu, eta neskak askartasuna da bere ezaugarri nagusietako bat. Zer da? Jaso ditugun beste pistekin eta ia osatzen dugun, zer da, zeri buruz ari gara? Kaioa. Kaioak. Ikusten zagun? No, enbata. Bere ezaugarri nagusietako bat askartasuna, ustekabean harrapatuta eutxigonari, hori ez dugu asmatu, Donostian turistek ere bizi duten esperientzia, komodinik ez, eta hortxe, besteak beste... 220 puntu, sokatiran Oier eta Jokinek, eta Maitek eta Kristinak, 150 puntu. Beraz, berehala jakingo dugu,
Norekin goazen zakuaren bila, aurretik puntu hoiek dantzen jarriko ditugu. Sokatirara goaz. Eunda 50 punturekin, Maite eta Kristina, zeuek atzetik eta zeuekin. Hasiko gara, galdera erantzunien. Nok erantzun gaizkit, galderak? Nik. Bale, Maite, sorte hon, Eta denpora. Zein hilabete da hilbeltza? Otsaia. Urtarrila. Guggenheim museoak zeren itxura du? Txalupa. Parkua. Itxasontzia, oso ondo? Oier Jokin, denpora. Nola du izena gamerrek zuzeneko transmisioak egiteko erabiltzen duten plataformak? TikTok. Ez, Twitch. Zein da Patxi Uharteko Mikilari Nafarraren izen artistikoa? Komodine. Komodina erabiliko dugu, zaldieroa zen. Zaldieroa berrian. Komodina garaiz erabilita, 95 segundo aurretik, baina egia da, komenizela, puntuak galtzen jarraitu aurretik, denbora etetea. 228 zuek, 152, alde handi xamarra ikusiko dugu zer gertatzen den. Maite eta Kristina, animo. Neskak, denpora. Sokasko zein instrumentu jotzen da teklekin? Piano. Osondo. Oier Jokin, denpora. Zein espezie berria aurkitu dute bardeetan? Zuandia. Armi arma. Nafarroko zein bailaratan geundeke Izabako herrian bageunde? Erronkari. Osondo. Primeran, eta bertan, burki, bidangoitze garde. Eta zuzen erantzun da, arnaz pixka bat hartzeko aukera. Zuek ere, Kristina, zuen txanda orain. Denpora neskak, zein leku ezagutzen da zinemaren meka izenez? Venezia. Hollywood, ze kolore du urkiaren azalak? Beltza. Zuria, ze izen du lantzeko inauterietan erretzen duten panpinak? Paso. Mielotxin, zein piezak daukan mugikortasun gehien xakean? Peoiak. Erreginak, zein da Euskal Herrian izenik laburrena duen herria? Aia. Ea, Europako zein herrialdetan jaio zein Einstein? Alemania. Alemanian, oso ondo. Eta segidan hain beste akatxe egiteak, horixera egiten du. Soka erabat beste aldera iraulita dago momentuz. 56 segundo aurretik, txanda honetan, 103 puntu galdu dituzue. Oier eta Jokin, Erne, puntuak bizi joaten baitira. Mutilek denpora, zein mendiren izena du Durangaldeko tokiko informazioa biltzen duen edabideak? Moto. Osondo. Neskak, denpora, nongoa da Kaiku arrauntaldea? Hondarribi. Sestao, Euskal Herriko zein bainuetxe bihurtu zuten emakumentzako kartzela? Paso. Saturraran, zein espeziak ematen dio kolorea saltxaberdeari? Perejiak. Osondo. Eta ja, erdi parera ere, gerturatzen ari zen, zuen zatitxo hori, 20 segundo faltan, alde nabarmena, baina gogoan izan, zuek orain eurei kendutako puntuei guztiak, zakura joango direla, eta zuek ere komeni zaizuela, finalera iristen zaretenerako, zakua pilatzea. Mutilek denpora, Pirinioetako zein mendatetan irabazi zuen Roberto Laisekak Frantziako turreko lehen etapa Euskaltel Euskadirentzat? Alpe duez. Luz ardiden, zein animalia dago Zuberoko armarrian? Artza. Lehoia, ze izar izen du Euskal Herriko talde ekologista eta antinuklearrak? Eguzki. Eta hortxe denbora! Eta hortxe denbora, erantzun zuzen batekin sokatira amaituta gainera, nagusi erabat Jokin eta Oier, 288 puntu, Maite eta Kristina, 72. Maite eta Kristina, zailan egin dugu, Luzerako herri alkarre ezagutu, leku hartu, eta gainera urrungo programarako txartela lortu. Ondo, Maite, ze moduz? Bai, oino beto. Oino beto, jala zaitxua, ezta? Pregatu zarete, Ondo. kuadrillakoen babesa ere beti horri izango duzu gainera, eta baita gure ere, beraz? Eskerrik asko, neska! Gero arte! Gero arte! Eta iritsi gara, finalera, pizkanak hasi dira, leku hartzen, lehenbiziko saioan sokatirara sailkatu, bigarrengoan ja, Oier eta Jokin, finalean estreinakoz, 288 puntu pilatu dituzue, hoiek euro bilakatuta, ja zuentzako, Jokin, hoiek bai, hoiek ez ditugu zeroan jarriko, eta joan da dela hori gora,
Eta ikustagun jarraian gaur finalean zakuan zema diru daukagun jokoan. 5.256 euro! Zakuaren bila, Txalo bero bat Bilbotarra ere! Bilboko presidente ikastolak ikaslik, ze ondo pasatuko zuen zuek ikasbidaian. Salamankan. Bai ez da, ze ondo pasatuko duten. Eskerrik asko etortziarren, Biluzera. Plazer basuekin egotie. Venga, zakuaren bila. Zakuaren bila guaz. Eremuak hiru hauek, Oier eta Jokin, urria, azaroa, abendua esan dugu. Udazkenean bihar bertan sartuko garela. 3 hilabeteko iraupena izango du aurtengo udazkenak ere. Eta denbora horretan, kolorez gozatzearekin batera, beste hainbat gauza gogoratuko ditugu. Ea, udazkenean ospatuko diren egun hauek egutegian jartzeko gai zareten. Oier Jokin? Bai? Zakuaren bila joateko prest? Zaiako, bea. Bale. Az gaitezen. Lehenengo kontzeptua. Ziberrastelena. Zibermande, hoi abendun ez tekizaten zean aurretio, gabonan aurretio. Zekiat, zer dan. Esango nik ekolago maizaten dela. Rebaja berezi maizaten dek. Abendua? Txikia, seguro. Ez oidek, Friday, no seke. Black Friday hori. Bai, arkia. Ziberrastelena. Entzekeat, Bai, maio. Abenduan, jarri dugu, badator. Bigarrena, giza eskubideen eguna. Urrian, azaroan edo abenduan. Urrin ez nik esango. Obertuna zeuke alta. Bai, Bueno, nik esan, nik etzekiat. nik etzekeat. Jarri zagazano. Azaroan, jarri dugu. Jarraitu egingo dugu, eta kasu honetan, elikaduraren eguna. Abendun jarri zag. Gabon, Hori logika alazuk, gu gehien ala jaten dio. Jan bai, abenduan. Hori ba. Bakokatzeko datorren beste bat, migratzailearen eguna. Urrein jarrizak. Bai, ametxek noiz intzean itzaldi gabili. Urrin, dudazken izaten dek. Urrira, bi aldu dugu. Gabre kulturalen egin duen. Bai. Oier Jokin, Ideik ez. Ez da ideik. Guk espero genitun San Martin, daulako. Santutegia bai, Hori esperatzen duzu, Zaldibiko festak. Bueno, ari zarete. hau miluze da, geukera begitzen dugu, Jokin. Gu alkate hemen. Jarrai dezagun. Klima aldaketaren aurkako eguna. Ontxe, Urrian, azaroan edo abenduan. txekiat esaten, esketik. Nik etzekiat, ez gara ni manuzio. Jarri zag. Bost jarri ditugu, 6. dator. Santu guztik azaro, no? Santu guztien eguna. Zazaron. Santutegia agertu da. Hori ba. Hemen Santu eroso. guztien eguna, azaroan jarri dugu. Eta azkena kokatzeko geratzen zaiguna, uraren eguna. Urrin, jarriko dugu. Bat gutxio zugik eta. Ondo, simetria mantentzeko, politxea. urrira, bi aldu dute. ura. Polita geratu da panela, hori egia. Zer, Ideik. sentsazio, Ideik ez. Txarra. zelan ibili zarete? Santu guztina, Hori jarri dugu jakinda bestek ez dakizkigu. Ospatzen duzuen bakarra, akaso? santu gehalako. Ea ba? Santu guztiak azaroan neurek diote baiet. Hau, seguru dakitela azaroan dela. Borrekin hasiko gara, santu guztiak azaroan bai? Bai. Ai. Eta lehenbizikoan gainera. Zaroaren lehenbiziko egunean ospatzen da.
ospatzen duzu zuek ere, esan bezala. Ospatzen dugu guztiok. Hasieratik argi izan duzuen bakarra edo, Gaztina jana. hauxe zenutelako. Gaztain jana egiten duzu zuek, bai. kasu horretan, begira da. Santu Ze guztia. derra, Bai. gaztainek erreta, Bai. egositxe? Erreta. Erreta, Tambolinen. tambolinen, upe bai, ederra, ze honak. Ura, uraren eguna, urrian. Ura urri dagoela bai, uraren eguna urrian, ikusten zagon. Bai, Bueno, Eta hau ere, urriko lehen Hori bizikoan suertekin. ospatzen dena, haizu gaztainak bai, ura ere, ze ona. urrengo uneako. urriko azten astelena be urrian zen, ez zaigu agertu jokin, pena. Eta guk olako behar genituen. Giza eskubideen nazioarteko eguna. Urrian, azaroan, abenduan, eta oierrek eta jokinek diote azaroan dela. Giza eskubideen eguna. Bai? Elikadura klima aldaketa urrian, ziberrastelen azaroan, giza eskubideak eta migratzaileak abenduan. Baina hala ere, bikote, gaur zuen eguna izan da, 298 euro pilatu dituzue markagailuan, eta gozatzen jarraitzeko aukera izango dugu. Oier, jokin bikain, finalera helduta hau berotzearik eta izan dalako urrengo biluzen zita zuekin, haupa Bilbao zuek, eta etxeko izarrezan eskerrik asko regotia. Jarraituko dugu, zakuaren bila,